la entrega de cheque de 4.000 euros, donativo de la obra social La Caixa para la carrera Cachalín. Nos quedan 3 minutos, Charo. En 3 minutos tenemos que dar la salida, pero te quiero preguntar rápidamente. Toda ayuda es poca. Toda ayuda es poco y este año es una pujante extraordinaria y el próximo año más que la realidad. El año que viene más. Gracias, por supuesto, a Obra Social. El pasado de la empresa que consiguió llevarse también esa primera posición en la prueba Cachalín. Muchas veces aquí lo de menos es... Cuando empiezan a correr nos tocarán. Hemen gaude, eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Ta zer ondo, zelan dihua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Benitoren mariaxo Znegarken txuri zaude eta malkoak zure koloreak entzen dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, putzara batekin ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Diru gabe baina nizarrak gurekin daude, piano baten soinuan. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango gara. Zoriontzu, edo zein herriko haixetan. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, nere ana etorriko da, ta berriz izango. Zuri Blakando izan zeman zizuten gudarrak egizia. Edo zein herriko haixetan. Eta basegit, japentzako euskara bezaz, igual da momentu txarrenetan, hasierak, gorra da, eta inguruan daukosun familia, lagunak, Katxalineko dana, Bergarako dana, lagungarriak izan dira. Gaixotasunari aurre egiteko aipatu duzu Katxalin elkarteak egiten duen lana garrantzi handia duela. Garrantzi handia da, bai. Ez, igartzen duz izarela bakarrik.
dagoela jente asko zure bezala dagona, eta horrek indarra ematen dut ikusten duzula ondo darela, ikusten zure bezala pasaudaren jenteak ondo dagola, horrek ematen dut zure eta laguntza. Pasaudarenak bai laguntza ematen dut zure, eta bai, oso aporta dago bai. Está una entrevista. Sea para ayudar a otras personas La profesión también es así.
cantar. Venga, vamos a hacer a repetir todos. ¡Cachalín! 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 ¡Chalo, chalo, Benovat! ¡Chalo, chalo, Benovat! Ilargia uretan murgildu da itxasarrain txikien altera. Uraren ozkirriaren zirrara ondarrepelaren alboan. Iluntzean uraren ertzean errainu baten argia. Ene maite biok jolasean olatu zipristin artean. Aizeak ximurtu du itxasoa, kresalak lehortu nuenkoa. Maite zure zain hementxen haukazu, izargo iztiarrei begira. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia. Ene maite biok jolasean, olatu zipristin artean. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argia. Ene maiten biok jolasean, olatu zipristin artean. Ilargia uretan murgildu da itxasarrain txikien artera. Uraren ozkirriaren zirrara ondarrepelaren alboa.